Sinetsi zion Aseriari eta joan zen Otsoa berekin, mandakoa zegoen ibarrera. Galdetu zion Otsoak, zu nor zara? Ni naiz, erantzun zion, zaldi garaino galant baten iloba. Ez diot hori, esan zion Otsoak. Espada, nor zaren zu? Ni naiz bada, erantzun zion mandakoak. Lauoinekoa, gogoikarria zaude, diotsa Otsoak. Ezazu zuzen, zein da zure izena? Hori ezin izango dizut, erantzun zion mandakoak. Gaztetxoan nintzela nire aitak itzatzi zidan izena atzeko eta eskerreko oinaren azpian. Irakurri nahi baduzu, atos onantzago. Jasoko dizut oina, jakingo duzu zein den nire izena, eta niri ere jakinaraziko didazu. Otso satar gazgabe eta tontotzarrak eskatu zion oina irakurtzeko, eta mandako jakinagoak jaurtiki zion ostikada gogor bat. Jo zuen bekokiaren erdian, bota eragin zizkion begiak garunak buru ezurra utzirik eta lagazuen bertan hilik. Aseria bitartean zegoen zelataka ikusteko zertan gelditzen zen irakurle alakoa. Irten zuen posez beterik zegoen gerizpetik urreratu zitzaion hilari eta diotza. O tontotzaradin eta gazgabea, zer sartu hau ez dakizun gauzan? Nola igarri ez gordeko zuela burua hiri hortzetatik mandako ostikariak? Ez gaituk orain ire beldur, ez mandakoa, ez ni. Ipuin ederra ezagutarazteko berritxu jakingurari beren zorotasun eta tontotasuna. Zein ero eta buru kaltekoa den galtzeko arriskuan jartzen dena. Ez galdetu behar ez denik, ez aditzeko nahi ez duzunik.